Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur azaroak 29 bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Aitor Larrazarekin egongo gara, Sakanako mankomunitateko zuzendaria dena. Sakanako udalerri gehienak HTaren aurka agertu dira eta zundaketak bertan behera uzteko eskatzen ari dira eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara hizketan. Javierrek San Lorenzo elizaren ingurua urteetan zehar nola aldatu den azalduko digu. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1864ean Txeyene eta Arapaho herrien aurkako sarraskia egin zuen AEBetako armadak Sand Creeken. Urte batzuk geroago, 1947an Palestina bi estatutan zatitzeko ebazpena onartu zuen NBEk. Egun berean, baina 1980an lehendabiziko korrika abiatu zen Oñatitik zuk ere esan bai euskerari lelopean. Eta bukatzeko 2003an euskal preso bat bisitatzera zioala hil zen Sara Fernandez iruindarra. Errepasatu dezagun gaurko eta asteburuko agenda. Ostiralean, Olatz Salvadorren kontzertua egongo da Indara aretoan. Olatz Salvadorrek zainak eman lana kaleratu du berriki eta aurkezpen biran Iruñean izango da. Iluntzeko 9etan hasiko da kontzertua Indaran eta sarrerak 15 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, Eskabidean taldea kontzertuan emango du Totem aretoan. Eskabidean taldeak berriki kaleratu du errepikaezina izan da diskoa eta horren aurkezpen biran hitzordua dute Iruñean. Arratsaldeko 7etan sarrerak 12 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Imarkoaingo hondakinen zentroak aurre ikusitakoa baino 22 milioi euro gehiagoko kostua izango du. 2021an proiektua onartu zenetik izan diren lege aldaketek 88,21 milioira igo dute gastua. Aldaketak egin dira ingurumenaren arloan eta suteen aurkako segurtasunean. Argazki nagusian, danak kaltetutako 120.000 auto baino gehiago kamioiek Pikaseneteko harrobira eraman ondoren pilatzen dira. Titularrean, hilabete txatarra pilatzen. 10.000 arteko laguntzak dana duten ibilgailuak berritzeko. Erdiko berrian, 1.331 plazako LEP berria Nafarroan. 171,7 hezkuntza eta osasuna indartzeko erabiltzen dira. Hori koloreko berrian etxebizitza inklusiboagoak eta jasangarriagoak. Eskuineko berrietan alde batetik udalak esan du memoriaren legeak ez duela eraistera behartzen. Beste alde batetik, Esteilasek Jimeno egin du plaza publikoen ziurgabetasunaren erantzule. Azkenik Jose Mari Espartza idazlearen hitzak ditugu. Katedradun kasta batek engainatzen gaitu. Diario de Navarraren titular nagusian, erretiratuek batez beste 600 euro gehiago kobratuko dituzte urtean pentsioen igoerangatik. Nafarroako 133.000 pentsiodunentzako prestazioa 2,8% haziko da 2025an. Argazki nagusian, auzokide batek eskerrak ematen ditu foruzain bati. Titularrean misioaren amaiera paiportan. Foruzaingoak danaren 0 gunea utzi du 4 astez normaltasuna berreskuratzen lagundu ostean. Eskuineko berrian, Nafarroko kamioiei bidesariak kobratzen hasiko dira 2026an. Ezkerreko berrietan, goikoan, PSNek zangotzan duen zinegotziak EH Bilduri alkatetza emateko botoa eskaini du. Behekoan, PSNek 2025ko aurrekontuak jarri dizkio Asironi.
Goiko berrietan, batetik ibilaldiak eta Iruñeko alde zaharreko hobekuntza. Bestetik, paiaren aurkako errekurtsoaren aurkako protesta. Bukatzeko Osasunako koparako arteko zeharkaldia Zeutan. Gararen titular nagusian, EH Bilduk Lakua eta Mendozari egindako eskaintzak PPren alde egin du Gipuzkoan. Koalizioaren proposamena etxebizitzako politika proaktiboetara eta LGS-ri buruzko konpromisora mugatzen da, eta pilota Jaurlaritzaren teilatuan uzten du. Gipuzkoako Aldundiak PPren alde egin du. Argazki nagusietan ezkerrekoan Aldetiken partidaren une bat dugu, eta eskuinean berriz Errealarena. Titularrean bi garaipen Atletik jaurtitzeko eta Errealari arnasa emateko. Atletikek eta Errealak garaipena bana lortzuten etxean Helsborgen eta Ajaxen aurka. Erdiko berrian, ertzaintzak Suarri emandako pilotakadaren auzia artxibatu dute. Ezkerreko berrietan, goikoan, Xabi Preraren analisia dugu. Tanta hotzetik ila igaro denean, ikasgai batzuk. Behekoan, ama jatetxeko sukaldaria den Javi Riberoren hitzetan, aman gehien unkitu diren pertsonak baserritarrak dira. Berriaren titular nagusian, andre bat hildute Gasteizko zahar etxe batean, eta gizon bat atxilotu dute. Biktima eta ustezko erasotzailea egoitzako egoiliarrak ziren. 84 urte zituen emakumeak eta 78 ditu gizonezkoak. Ospitalean hilda emakumea. Ertzaintzak egoitzan bertan antzeman du gizona, ezkutatuta eta homizidioa leporatuta atxilotu du. Argazki nagusian, Txelo Berra, Nerea Barjola, Berta Gaztelumendi eta Sabino Ormalzabal atzo Errenterian. Titularrean, motivazio politikoz egindako bortxaketak aitortzeko eskatu dute. Beheko titularrean, Euskal Herriko biztanleria 9,9% handitu da 20 urtean, migrazioaren eraginez. Gainderiak 20. urteurrena ospatu du eta argazki estatistiko bat egin dio Euskal Herriari. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, Atletikek 3-0 irabazi du Helsborgen aurka eta gertu ditu final 8renak. Beste alde batetik, Errealak 2-0 irabazi dio Ajax taldeari eta sailkapenari lotu zaio berriro. Amaitzeko, Toureren sagako 11. eleberria aurkeztu du Jon Arretxek. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aitor Larrazarekin gaude, Sakanako mankomunitateko zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Bai, kaixo, ongi. Bueno, HTA-ren problematikaren inguruan hitz egitera zatoz, ezta? Aspalditik pilpilean dagoena, eta kontatu dezakezu pixkat zer den dagoen arazoa. Bai, berez komentatu duzun bezala, HTA proiektu bezala Europar Batasunak sustatuta 80. hamarkadan hasi egin zen. Eta berez proiektu hauren funtsa bera zen Europako hiriburuak modu batean konektatzea, ez? Eta zergatik zaudete honen aurka? Berez, erantzukizun politikoarengatik, beste mugikortasun eredu batean sinesten dugulako ere, eta sakandar bezala, azkenean sakana azpiegitura korredor bat baino gehiago dela iruditzen zaigu, gure bizitokia da, eta berez abiadura handiko trenak ez dio ez herritarrei, ez bertako enpreseien beharrei erantzuten, ez? Eta abiadura handiko trenaren kontua hasi zenetik nolako bilakaera izan du honek? Berez, gaur egun ja, HTA Frankenstein moduko batean bilakatu da, ez? Baditu tramo isolatu pila bat. Euskal Herrian baditu tamalez adibide zehatzak, ez? Gipuzkoan eta Bizkaian egin diren azpiegitura batzuk inora ez dijoaztenak, ez? Europar Parlamentuan ja gai honekin kontuan izaten ari da, eta 2018an el Tribunal de Cuentas Europeo ja txosten bat azaleratu zuen,
nun komentatzen zen sare hau konexio gabeko sareak ziren eta errentagarritasun oso bajuko sareak ziren eta pixka bat horren inguruan hausnarketa bat eman beharko litzakela. Hori modu batean esan da, belarritik tira egin zitzaien estatuei. Eta tamaina horrelako inbertsio bat egitea beharrezkoa dela uste duzu, hainbeste diru inbertitu horretan? Bai, gaur egun ikusten duguna, lehen esan dugan bezala, kontestu sozioekonomiko ezberdin batean gaude, ez? Herritarren beharrak beste ildo batzuetatik dijoaz eta larrialdi klimatikoa gainean dugun heinean EHTA deskarbonizazio prozesu honetan kontrajarria da eta beharrak esan dudan bezala beste ildo batzuetara goaz, ez? Iruñerritik kanpo daukagun landa eremuetan daukagun garraio publikoaren zerbitzua oso eskasa da. Ikusten ari gara herri batzuetatik bestera larrialdi zentroak eramaten ari direla osasungintzan eta herritar bati azaltzea Europatik eta nazioetatik HTen kilometro bakoitzean 25 milioi euro xahutzen direla oso azalpen zaila du, ez? Orduan guk esaten duguna da diru horiek beste eremu batzuetan askoz ere erabilgarriagoak izango zirela. Eta naturaren aldetik ze txikizio gertatuko litzateke? Tamalez iritziak baino, adibideak baditugu, ez? Adibideetariko bat Malagan eman zen, Ume Mendizerran. Horre HTko proiektuak akuifero bat xahutu zuen, eta hau egiterakoan 2500eko biztanleko herri bat urik gabe utzi zuen, ez? 2005an gertatu zen. Adifek irtenbide bat eman ziren nolabaiteko kamioiekin ur zisternak eramaten, baina 2022 arte. 2022an Adifek esan zuen ez ziela diru ur gehiagorik emanen, eta herri hori irtenbiderik gabe gelditu da, eta iturbururik gabe gelditu da, ez? Zer gertatuko litzake hau Aralarren egingo balitz, hortxe dago zalantza. Osea, sakanan ez dago oso argi nola geratuko litzateke kontua? Berez, eztabaida hauntzu bat eman da, ez? Nun ikasketa, erabaki politikoengatik beti teatralizazio puntu bat eman da, ez? Eztabaida horretan, kesi Ezkio, kesi Gasteiz, guk haratago joan nahi dugu, eztabaida horrez dagoela, baizik eta tren ereduan dagoela eztabaida hori, HTA ez dugu beharrezkoa ikusten eremuan, baina bai trenaren aldeko apostu firme bat, ez? Eta zure ustez, zeintzuk dira HTA ezartzeko dauden interesak? Interesak bi izan daitezke, ez? Alde batetik oso argia dena, neoliberalismo ekonomikoak eta hor dauden lobiak atzetik, ez? Horretan porlana botatzen jarraitu nahi dutela. Eta gero beste batetik daude interes politikoak gehien bat ere hartutako erabakiengatik, ez? Oso zaila egiten zait, ez dakit nola azalduko dien Gipuzkoako EAJak beren herritarrei Ezkion egindako diru inbertsio potente horiek ez dijoaztenak inora. Orduan horrek ere erderaz esaten den bezala una huida hacia adelante, ez? Eramaten ari dira. Eta oraingo trenaren egoera zein da? Ze sakanan erabiltzen duzu desente trena, ez? Bai, gauza da, tamalez, azkenean dirua finitoa da eta aurrekontuak finitoak dira, orduan HTera bideratzen dituzun diruak ez dijoazte beste eremu batzuetara. Ikusten ari gara, 80. hamarkadaetatik dirutza sartzen ari dela HTaren azpiegiturak egiteko, eta hori tamalez ez da trenan erabili, orduan gertatzen ari dena da geltokiak itxi direla, eta gero eta azpiegitura zaharkituago bat daukagula. Osea, pixka bat kondenatzen ari direla ohiko trena, ez? Beste HTari bideratzen ari diotelako dirua, ez? Hori da. Eta konponketa bat beharrezkoa zela ikusten duzu, kasu? Bai, berez
Jada planteatzen ari dira, gaur egungo beharri erantzuteko, ja planteatzen ari dira alternatiba batzuk eta inbertsioak egin beharko litzateke. Noski. Zuen alternatiba trena soziala da, eta, zer esan nahi du honek, zer da tren soziala? Gure alternatiba baino gehiago tren sozial eta publikoaren aldeko plataformak proposatutako alternatiba bat da. Alternatiba hori guk babesten dugu. Hau 3 bide ingeniaritzak egindako proiektu bat da, eta bertan Burgos Gasteiz, Gasteiz Iruña eta Iruña Castejoneko ibilbidean hobekuntzak egitea planteatzen dute, hau da 270 kilometroko bidesare horretan hobekuntzak egitea, eta hein handi batean azkenean nahi dena da garraio mistora pasatu eta abiadura handira egokitu gaurko tren sarea. Eta zeintzuk dira honen abantaiak HT-arekin konparatuta? Azkenean oso argiak dira, ez? Zu proposamen honekin gaur egun daukazun instalakuntza batean eragiten duzu, ingurumenari txikizio askoz ere gutxiago eragiten diozu, nekazal eremua ere beste plataforma bat egiten ez duzunean askoz ere eremu txikiagoa hartzen duzu. Gero beste alde batetik ere herritarrak bere egunerokotasunean erabilgarriagoa izango litzake proposamen hau. Zergatik 16 geltoki, itxitako 16 geltoki irekitzen dituelako eta beste 3 geltoki berri ere eraikitzen direlako, ez? Eta gero beste bat da azkenean ekonomikoa ere. Hemen planteatzen den, plataformatik planteatzen den proposamena 2.000 milioi euro gutxiagokoa da ministeritzatik planteatzen dena baino. Eta gero, HTA, saltzen ari dute aurrera pauso ikaragarria bezala, baina berez denboran hainbeste denbora aurreztuko dugu. Berez hortan da, ez? Beste egunean entzun nion Oiana Olabarriari, Arakilgo alkateari, elkarrizketa batean. Eta eztabaidak milioitan eta minututan ematen ari zirela esaten zuen, ez? Hori nahiko berez tristea da, ez? Eta gehien bat ere ikusi beharko genuke eztabaida beste eremu batzuetara eraman beharko zirela, ez? Herritarrak zen nahi duten eta zeintzuk diren beraien beharrak momentu honetan. Gero ere dago kontua kargak eramango duen trenak, biztanleria, hori nola dago kontua? Gaur egun da nahiko argia da, gehien bat ere ibilbide pila bat daudelako, HTA martxan dagoelako eremu askotan, eta inongo eremutan merkantziak ez du garraiatzen. HTA plataforma bakarra erabiltzen du eta dena pertsonen garraioentzako da. Guk plataformak proposatzen duen alternatiba berez biak uztartuko lituzke, gehien bat ere gaur egungo sarea bikoizten delako, ondoan dagoen eremua erabilita, eta garraio mistoa esaten dugunean, azkenean planteamendu honek bai merkantzien kapazitatea eta bai ibiltarien kapazitatea handituko luke. Eta orain zundaketekin hasi dira, eta nola dago kontua? Urri bukaeran ohartu ginen Otxobin hasi zirela, hau Eiza bailara da. Gehien bat ere herritar batek udalara dei bat egin zuelako. Egoera oso salagarria dela iruditzen zaigu, administrazio publiko batek baimenik gabe ezkutuan horrelako ekintza bat egitea udalaren gainetik, herritarren gainetik, oso larria dela iruditzen zaigu. Eta ez dakienaren azaldu dezakezu zein den egoera, baimenen kontua eta... Momentu honetan Otxobikoa egina dago, eta sakanan lakuntzako udalari bere bideetan sartzeko eskaria egin dute Adifetik,
Eta momentu honetan laguntzako udalak eskari hori aztertzen ari da, eta momentuz dakigun bakarra da lakuntzan egin dutena, eta ez dutela beste inongo eremu batean eskatu deusez. Eta hausalatzeko zerbait antolatu duzue? Bai, daramaguia denbora bat. Orain dela urte eta erdi, egin hasierako esan zenean ezundaketa horiek aurrera eramango zirela Sakanako 14 udalerrik mozio bat onartu zuten, Altsasuko Geroa Baik mozio hori ez zuen onartu, herri bakarra izan zen. Eta mozio horretan eskatzen zena da zundaketaren bertan bera uztea, eta gero beste alternatiba bat gauzatzea, eztabaida hori lehen komentatu dudan bezala ez zundaketetan eman, baizik eta ereduan eman, HTA ez da bidegarria. Eta horregatik alde batetik eskatzen zen zundaketak bertan bera uztea, eta gero eskatzen zen ere aurrerago eman zen manifestaldiaran, Altsasun egindako manifestari hortan parte hartzera. Manifestaldi hori ere ildo berberean joan zen, tren sozialaren aldekoa zen eta zundaketen aurkakoa. Eta gero ondoren egin duguna da eskualde ezberdinetatik, Lautada, Goierrik eta Sakanako eskualdetik, alkate ezberdinek agerraldi bat egin zuten, orain dela 2 aste hau ere salatuz ez. Eta legea eskuan izan da, ezin da ezakit egin dutenaren atzera pausoa egin edo? Beraiek hasiera batetik esan zuten, eta hori oso adierazgarria da ze martxan hartzen duten, edozein trikimailu administratibo erabiliko zutela hau aurrera eramateko, ez? Orduan guk tempusekin jokatu beharko genuke, tempusak luzatu, eta momentuz herritarren presioa izan daiteke hemen eraginkorrena. Eta beste eskualdeetan nola dago HTaren kontua? Berez, momentu honetan fokoa Sakanan jarria dago, ez? Zundaketak bertan egin nahi direlako, baina egia da HTaren mamua edo HTaren itzala gainontzeko eremu guztiak hartzen dituela, orduan arduraz ikusten dute gainontzeko eskualdetan ere. Eta Nafarroatik kanpo badakizuen nola dagoen egoera? Plataforma berez, proposamena egin zutena, Burgoseko plataforma batzuekin ere egin zen, uste dut hitzen dela, por un tren sozial y público plataforma bat, erderaz hitz egin da, eta Burgoseko eremuan ere kokatzen da, eta horiek ere pixka bat tesitura berberian daude, ez? Proiektu honen alde, bai sindikato ferrobiarioak agertu ziren, eta bai beste eremutako sindikatuak ere alde agertu dira, ez? Orduan, gero eta ahots gehiago daude erabilgarria den tren baten aldeko, ez? Bai enpresa munduan ere, orain dela ez asko, Sakanako 2 garapen agentziak, Sakanako garapen agentzia eta Zederna Garalurrek, Sakanako enpresen elkartearekin batera, ohar bat atera zuten, esanez, oharrean ez zuen esaten HT-erik ez zela erabakigarria, baina bai esaten zena tren baten hobekuntzaren beharrak behar zirela zonalderako, ez. Eta gauzak horrela, nola uste duzu gauzatuko dela hemendik aurrera? Nola ikusten duzu kontua? Berez, guk dakigun bakarra, zehaztapena dakigun bakarra da, gure konpromisua hor dagoela alternatibaren aldekoa sendoz bestea hor egon behar dela. Gu nahiko genukena da lehen komentatutako eztabaida antzu horietatik Ezkio itsaso edo Gasteizeko eztabaida antzu horietatik alde egitea, ez? Eta herritarrei inporta zaien eztabaida horietan pixka bat mahai gainean jartzea, ez? Aztertu dadila alternatiba hau serioski, eta berez horretan jardungo dugu hurrengo hilabete eta espero dutu urteetan, ez? Eta momentuz alternatibaren feedback jaso duzu edo zerbait?
Bueno, berez 2022an jada eskualde ezberdinak eta plataformarekin Madrilgo kongresura joan ginen, pixka bat alternatiba aurkezteko. Foru Aldundian, Arabako Foru Aldundian alternatiba aurkeztu da, proposamena aurkeztu da, eta Nafar Parlamentuan ere proposamena aurkeztu da. Hemen interes asko daude eta gehien bat ere presioa eragin beharko genuke eta zentzudun jokatuko bagina alternatiba hau oso beharrezkoa izango litzake gure eremurako. Aitor, ja ez dago galdera gehiagorik, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, ni uste dute ja nahiko komentatuta dagoela eta gehien bat ere hurrengo datetara edo hurrengo proposamenetara jendea animatu eta antolatu dadila. Zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik eta ea zer moduz hitzaten da honen bilakaera. Bale, zuei gonbidatzeagatik. Ondo segi. Berdin. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, ez da aldaketa handirik espero behar. Giroa eguzkitsua izango da, eguerdi partean eta arratsaldearen hasieran erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuk agertuko diren arren. Goizean goiz, hegoaldeko zenbait lekuetan lainoguneak agertuko dira eta kostako zaie jasotzea horiei. Hegoaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean zenbait lekuetan haizeak mendebaldetik joko du, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 2-3 gradu altuagoak izango dira eta Kantauri isurialdean 20 graduak gaindituko dira. Larunbatean eguraldiak berdintsu jarraituko du. Goizetik aurrera zeruan goi-hodeiak agertuko dira eta ugariak izango dira noizbehinka, baina giroa eguzkitsua izango da oraindik. Goizean goiz lanbroa eta behe-lainoa sor daitezke hegoaldeko zenbait lekuetan. Barnealdeko temperatura maksimoek gora egingo dute eta zailagoa izango da izotza egitea. Temperatura maksimoetan ez dugu aldaketa handirik espero. Hego haizea ibiliko da eta arratsaldean kostaldean brisa sar daiteke. Igandean orduak igaro ahala hodeiak ugarituko dira, baina sartuko diren hodeiak erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango direnez ateri eutsiko dio. Eguna giro argiarekin hasiko dugu eta baliteke zenbait bailaretan behe-lainoa sortzea, bereziki hegoaldean. Arratsaldean giro motelagoa izango dugu eta hodei trinkoenak mendebaldean pilatuko dira. Hego osagaiko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean brisa altxa daiteke kostaldean. Gaueko temperatura apur bat altuagoa izango da eta beroanak berriro ere oso goxoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzailea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi tatzuek. Oso ongi, aspaldiko. Bai. Gaur zer ekartzen duzu gaur? Kontu zarrak, beti bezala. Gaur ekarri dut, San Fermin bezperan gaude, San Fermin markatu, San Saturnino bezperan gaude, baina, aipatzeko izango zen gauzaren bat edo beste, baina ez dut prestatu horri buruz. Orduan, baina beste santo baten inguruan ibiliko gara, San Lorenzo. San Lorenzo hemen nahiko errotuta dago, Iruñan, errotuta dago San Lorenzo. Eliza badu, zera gure hirian, tradizio handikoa da, baina eliza hori, nola bite zera adieraztekota, sartuta dago lehengo Burgo Zaharrean, San Zerningo Burgo Zaharrean sartuta dago, sartuta zegoen, gaur egun ja dena bateratuta, Iruña osoa bateratuta dago, dakigunez. San Zernin burgoa, baziren garai hartan, bere momentuan, ziren 3 burgo.
horregatik deitzen zen, esaten zen, ez zen esaten Pamplona, esaten zen Las Pamplonas. Hiru burgo zirelako, hiru hiri, ez? Navarreria, San Fermin eta San Nicolás. Eta San Fermin burgoa nahiko nagusia, lehen halako batean ja komentatu genuen, oso nagusia, desente nagusia zen Iruñean, ez? Burgoen artean, nahiko beren privilegioak zituzten eta hori guztia. Eta beste batzuen artean bi eliza zituen. Eta burgo bakarra da bi eliza dituena. Garai hartan bi eliza zituena. San Fermin, titularra, eta gero San Lorenzo, hau. Biak muturretan, bi muturretan. San Fermin burgoa zen, pixkat luzatua, hexagono bat osatzen du, kale nagusi bat erdian, erditik zeharkatuta, kale nagusi bat, eta da gaurko kale nagusia, Iruñeko kale nagusia, ez? Hirigintza oso bitxia, bueno, nolabait esateko bitxia da, kaleak dira elkarzutak, perpendikularrak elkarren artean, baina kale izenekoak dira beti ere ekialdetik hegoaldera, norabide horretan. Eta gero, haien artean komunikatzeko baziren beste kale estu batzuk, garai hartan batzuk honetan gaur egun bakarrik bat geratzen da, eta zen, berain ziren kaleak, ez ziren karrikak, ziren belenak, kale estua indak ziren, eta gaur egun geratzen den bakarra da eslaba kalea. Bueno, pues mutur batean, bazegoen San Fermin, eta beste muturrean San Lorenzo. San Lorenzo, nolabait esateko, mendebaldeko muturrean zegoen eta dago. Baina harresian sartuta, harresian bertan zegoen. Kontua da, bai San Fermin mutur batean, bai San Lorenzo beste muturrean, ate bana zegoen, bi ate nagusiak biak. Bata zen Portalapea, gaur egun zonaldea izen horretan ezautzen da ez, Portalapea, San Fermin, eta bestea zen San Lorenzoko atea, bere ondoan zegoelako, ez, ondoan zegoelako. Esan behar da, arreziosoa, Burgoko arreziosoa, zela berdina alde guztietan. Iparraldean badago Arga ibaia eta Erripa, ordan defensa nahiko potentea dauka hortan, ordan arrezia zen besterikan gabe eusteko, terrenoari eusteko. Baina bestean bai. Eta arrezia zen bikoitza, ez zen nola nahikoa. Bi arrezi ziren, bata bestearen atzean, eta haien artean lubanarroa edo fosoa. Fosoa urez beteta, pelikuletan bezala, urez beteta. Bazegoen estolda sistema bat, estolda mineta edo, ura joateko eta sartzeko ere bai, baina batez ere joateko. Eta gero, burgo bakoitzak zeukan bere harresia. Bere harresia eta dena. Haien artean erasotzen ziren edo... Bai, haien artean iskanbilak ziren, normalean iskanbilak. Harremanak nahiko iskanbilatsuak izaten ziren, eta horregatik bakoitzak bazuen bere harresia. Behin bateratuta, Karlos Hirugarrenak Iruña osoa, hiruburgoak bateratu zituenean, orduan bai bakarrik kanpoko harresia geratu zen, eta burgoen arteko harresiak desagertu ziren, ez? Baina nahiko potentea dira ziren garai hartan, harresiak. Kontua da, hori guztia desagertu zen. Orain gaur egun geratzen den bakarra da San Lorenzo eliza, eta besterik gabe. Baina ondoan badago Rincón de la Aduana izenekoa edo Inmaculada monumentua dagoen eremu hori, eremu bat gaur egun etxerik ez dago, eta halako batean, duela urte gutxi, mendearen bukaeran, joan den mendearen bukaeran, 2000 inguruan, egin zen lurrazpiko aparkaleku bat, ez? Eta orduan agertu zen harresia, harresiaren oinarria, ez? Konkretuki agertu ziren 30 metro, ezen nola nahikoa, harresia. Eta
baina agertu zena izan zen barneko harresia. Kanpoko harresia aparkalekutik kanpo geratzen da, lur azpian dago gaur egun. Salestarren Hormaren azpian, gaur egun mankomunitatea, Iruñeko mankomunitatea, mankomunitatearen egoitzaren azpian da hori guzia, ez? Eta beste... Gero bilatu dute, no? Gero bilatu dute beste harresia. Ez dute bilatu, baina nago, seguro. Seguro. Osa, orain geratzen dena da, aparkalekuaren parean, barruan, dago harresi hori, harresi ondar hori, eta lubanarroa beteta hori bai. Eta ja, kanpoago geratuko zen, eta dago seguro, kanpoko harresia, bai. Ezen harresia besterik ez, dorreak baziren ere bai. Eta bat, hori konkistaren ondoren dena desagertu zen. Dorre batzuk, eta gaur eguneko San Lorenzo elizaren ondoan, ondoan ez, aurrean, atean bertan, bat zegoen dorre ikaragarria handia, 54 metro alturakoa, sekulakoa. Hori agertzen da, ja, Anelier olerkariaren, poetaren idazkian agertzen da. Eta deitzen zen, izendatu zuten, la mirabile, miresgarria, maravillosa, sekulako dorre puska omen zen, gaur egun ez dago ezer, ez? Eta, ondoan bazen portale bat, bere portalea, ez? Dorre horrek defendatzen zuen bai harresia, bai portala. Portalak ongi defendatuta egon behar ziren, ez? Eta portale hori zegoen, gaurko kale nagusiaren mutur-muturrean. Orduan, harresi hori desagertu zen 16. mendean, konkista izan zela eta, gero, orduan desagertu zen goiko aldea, basamendua, oinarria, ez, eta hori da aurkitu dutenak, baina dena beteta, lurrez beteta, bete zuten eta listo. Kontua da gero, 18. mendean, bi mende geroago, egin zutela mina bat, mehatzulo bat, baina defensarako. Kontua da, konturatzen baldin bagara, hortik, San Lorenzo elizatik, Ziudadelaraino, dena da lautada bat. Orain, gaur egun badaude etxe batzuk azkenean Ziudadelaren ondoan eginak, ez? Baina garai hartan ez zegoen ezer. Dena lautada. Zergatik, Ziudadelak defendatzen zuelako hiria kanpotik, baina hiritik barru. Esan nahi dut, gu konkistatu izan ginen. Orduan, edo zein momentutan matxinatu, zezaketen ezera barnekoek, Iruñeko jendeak, eta horren kontra egiteko lurzoro hori egon behar zen garbi-garbi. Ez zuaitzik, ez etxerik, ez deus. Ez baratzetik, ez deus. Orduan, garbi-garbi izateko bizta, ez? Orduan, horrela geratu zen, eta geratu da gehienetan, badaude etxe batzuk, baina azkeneko etxeak, baina oraindik badaude boskezillo eremu hori guzia. Eta orduan, defentsarako garai hartan ja 16. 17. mendean, 18. mendean, erasotzeko, olako harresiak erasotzeko eta Ziudadela, erasotzeko modua ezen goitik. Goitik ezinezkoa zen, oso ongi egina zegoelako, ez? Orduan, lurrazpitik. Orduan, lurrazpitik egiten zutena zen, taktika bat, taktika militarra zen, zuloak egin, mea zuloak egin, urrundik, eskabatu azpitik, harresi azpiraino. Eta pilatu lehergailuak, zua eman, eta orduan lehertu, harresia lehertu, baina azpitik, erortzeko. Orduan, Gainera Iruña dago horrela altu batean, ez? Dagoela? Dagoela, ez dakit, altua. Bai, horregatik, beti egiten zen, ez bakarrik eraitsi harresia, baizik eta lurrez
estali. Osea, fosoa, lubanarroa bete, lurrez, eta harriz eta dena, eta pixka bat gehiago, pixka bat altuago. Hori bete egiten zen, ez? Orduan, klaro, horren kontra, osea, mehazulo eraso egiteko, mehazulo horien kontra egiten ziren, ziudadelatik edo zein gotorlekutik, lurrazpitik egiten ziren beste mehazulo batzuk kanpora aldera, ez? Elkartzeko kanpotik egingo zituzten mehazulen harrapatzera, ez? Ordan kontramina esaten zen, horiei kontramina. Eta holako bat egin omen zuten, eta orduan geratzen den harresi ondar horiek nahiko txuntxituta daude gainera. Osea, aurkitu zuten nahiko txuntxituta, nahiko ondatuta. Baina egon badago, mantendu zuten eta egon badago, ez? Gero, klaro, militarrek nola ez zuten usten ez deus eraiki eta ez baratzak eta ez arbolak ez jarri, orduan han geratu zen olako leku zabal bat ezertarako. Orduan, garai batean erabiltzen zen antzerkia egiteko, adibidez. Antzerkia egiteko, han jartzen zen montaje guzia, eszenatokia eta armailak eta dena. Mende batzuen ondoren, 19. mendean, izan zen proposamen nahiko potentea, erregaren partetikan gainera, erregak esan da, aginduta nolabait, egiteko 6 plaza. Garai hartan, 19. erdira arte, ezen Iruñan 6 plaza finkorik izan, zen Gazteluko plazan. Gazteluko plaza, erabiltzen zen zezenketak egiteko, ez? Baina planteatu ziren, garai hartakoek planteatu zuten zezen plaza finko bat egitea, ez? Baina horretarako baimena eskatu behar zioten erregeari eta dena, ez? Orduan, pentsatu zuten han paratzea zezen plaza. Beste toki bat proposatu zutena izan zen Takonera, gaur egun lorategia dagoen toki eremu hori zezen plaza jartzea. Zorionez ezen egin, ez batean ez bestean. Eta egin zen, bigarren zabalgunearen hasieran egin zen plaza zaharra, nahiko gertu gaur eguneko plazatik, zezen plazatik, nahiko gertu. Gaiarre antzoki ondoan, ez? Gaiarre, hori da. Gaiarre antzokiaren eremu horretan antzegoen zezen plaza. Baina, lehendabiziko ideia bat izan zen bertan, Rincón de la Aduana izeneko eremu horretan paratzea. Gero, erabili zen ere bai, hor dago hiriko sarbide bat, eta da geltokirako bidea, errepidea, hori da sartzeko bide nagusi bat, ez? Eta ordan jarri zutenan Ariel Etxola, ez dezik, hau da, zergak kobratzeko etxola bat, baina ezen nola nahiko etxola, ezen etxea, zen nabe itxurakoa, luzea, zabala, eta oso ongi apainduta. Dekorazioa bazuen nahiko landua. Momentu batean portalak desagertu ziren, portal guziak, bai zaharrak, bai berriak, desagertu ziren, eta orduan Ariel Etxolak ere bai. Zerga kobratzeko etxe horiek, baziren batzuk, ere bai, eta hau ere bai, desagertu zen, baina ez zuten kendu. Eraikina ez zuten kendu, aprobetxatu zuten. Eta aprobetxatu zuten udal laborategia jartzeko. Jarri zutenan udal laborategia. Gero, horiak kendu zuten, aldatu zuten tokiz, eta Irati tranbiaren geltokia izan zenan. Han pilatzen ziren trenak, tranbiak eta bagoiak eta merkantziak ere bai, zamak eta han geratzen ziren. Eta harresiaren ezkerraldean, lehen komentatu dugun harresia horren ezkerraldean, San Lorenzoko portalea eta eliza zegoen. Kontua da, urteak joan eta urteak etorri,
pues claro, zera komunikabideak ja errasteko joera bazen, ez? Ordan, inongo baimenik gabe ireki zuten beste ate bat, Harresian bertan, beste ate bat ireki zuten. Kontua da, itxi behar izan zutela eta gainera isuna pagatu, auzokideek isuna pagatu behar izan zuten. Eta orduan, ja, pues, La Mirabile, hori bai geratzen zela, La Mirabile dorre ikaragarria hori bai geratu zen, ez? Kontua da, 13. mendean, ja, zera San Lorenzo eliza eraiki zutela, dorrearen parean itxatxita gainera. Ze, auzoko Burgoko eta gero Iruñeko zera etxeak, harresiaren ondoan zirenak, harresian bertan bermatzen zirela, aprobetxatzen zuten harresia bera egiteko etxea. Hori egiten zen toki guztietan, Europa osoan egiten zen berdin. Oraindik badago Garesen, Puente la Reinan, oraindik badago harresia, eta ikusten dira zera etxeak itxatxita oraindik, aprobetxatzen zutelako harresia bera, ez? Hemenen gauza bera egin zuten. Kontua da, harresia desagertu zela eta etxeak geratu, etxeak bai. Orduan, dorre ikaragarria zen mutur horretan, eta gero San Fermin, beste mutur hartan, bazegoen beste dorre bat, Galea izenekoa, ikaragarria handia ere bai, oso handia. Hori desagertu zen, eta hau ez, San Lorenzoko dorrea ezen desagertu. Ezen desagertu, 18. mendera arte, 19. mendera arte, mantendu zen. Eta ikaragarria handia. Kontua da, ez eran, 19. mendearen erdia aldera, matxinada bat gertatu zela, O'Donnell generala matxinatu zen. O'Donnell generala zegoen Ziudadelan, bere armadarekin, bere soldaduekin, ez? Eta orduan, gobernuaren kontra matxinatu zen. Eta, gobernuaren kontra, hiriaren kontra. Orduan, halako batean atera zituen bere kainoiak, atera zituen Larrain aldera, eta handik bombardatu Iruña bombardatu. Larrainetik Iruña bombardatzeko aurkitzen den edo ikusten den lehendabizikoa da zen dorre hura, San Lorenzoko eliza eta dorrea, ez? Dorrea aurrean. Eta orduan, bombardaketa potente izan zen, ez? Horren ondorioz, dorrea oso jota geratu zen. Erortzeko arriskuan gainera. Eta orduan erabaki zuten, moztea, ez? Erabaki zuten. Eta mendearen erdian, goiko erdia, moztu zuten. Geratu zen, beste erdia, makal, nahiko jota ere bai, baina geratu zen, ez? Kontua da. Eta atzean, eliza. Eta eliza sartzeko, logikoa zen, atea dorrea zegoen tokian izatea. Baina, dorrea zen, defensarako, orduan ezen aterik. Alde batetik sartzen zen elizan. Baina, halako momentu batean, pensatu zuten, udalak erabaki zuen gainera, dorre hori ja ezen zertarako erabiltzen, defensa zegoelako Ziudadela aldean, haratago, ez? Orduan, bakarrik geratzen zen hori, hemen egin behar da ate bat, baina ezen nola nahikoa, ate dotore bat, San Fermin handago, ere bai, egoitza dauka han, ez? Eta orduan, prozesioa egiteko eta behar zen ate dotore bat. Egin zuten marmolezko ate bat, oso polita. Gaur egun desagertu dena, gainera. Dena desagertzen da. Bai, galdu da, arras. Ingurua dago arras aldatuta, ez? Kontua da, geroago, 1901 dorrea zegoen hain ondatuta, kainoika alde batetik eta eguraldia beste alde batetik arriskutsua zen. Tokia da, San Lorenzoko portala, gaur egun atea, dagoen toki hori, inguru hori, da nahiko goxoa, zera mendebaldera orientatuta, ez? Eta orduan, jendeak, batez ere, jende zaharrak, egokitzen zirela inguruan,
eguzkitan egoteko ez, neguan, goxo-goxo egoteko ez. Baina erortzeko zorian zegoen dorrea. Eta halako batean, sekulako harri puskak erortzen ziren eta arriskua bazen. Eta horren udalak erabaki zuen kentzea. Eta kendu zuten. Kendu zuten atea ere bai. Margolezko atea, dotorea, eta hori desagertu zen hori guztia. Eta dena berrosatu egin zuten, ez? Eta egin zuten gaur egun ikusten dugun atea eta dorrea eta dena. Nahiko modernoa da, garai hartan nahiko modernoa, orduan itxura ez dator bat aldezarreko estiloarekin, ez? Eta orduan kritika asko jasotzituen eta jasotzen ditu oraindikan. Eliza portada hori ez, atzinalde hori ez delako oso egokia. Baina, han dago eta han dago. Kontua da, dorreak, gaur egun da, armarri dorre bat bezalakoa, defensa dorre bat bezalakoa, gogoratzeko aintzinako dorrea, baina ezen horrela. Egin zutenean, 20. mendearen hasieran, ezen horrelakoa. Bazuen, olako tuturre haundi luze-luze bat, beste eliza batzuetan gertatzen den bezala, polita, estilokoa, eta gaur egun badago beste antzeko bat, San Agustin elizan, badago oraindikan bat, baina kontua da, 20 urte luze pasa ondoren, tximista batek apurtu zuela. Eta horren erabaki zuten mostea ere bai ez, eta desagertu zen, eta gaur egun ja desagertuta dago. Dorrea eraitsi zutenean, dorre sendoa zenez, harriak nahiko erabilgarriak ziren. Eta orduan ez zituzten bota, berrerabili egin zituzten harriak egiteko bainuetxea. Eta bainuetxea gaur egun ja ez dago, Irineko bainuetxea ez dago, baina bazegoen eraiki zuten Sarasate pasalekuan. Gaur egun postaetxea dagoen Urrengo etxe multzoan, da etxe moderno bat, horretan bazegoen bainuetxea, jendeak erabili ahal izateko ez, eta egin zen harri horiekin. Oso etxe sendoa zen, ez? Gertatzen da hori bai, 60. hamarkadan bota zutela hori ere bai, eta orduan ja galdu ziren. Harri horiek, tamalez, nahiko landuak ziren, harlanduak, onak, baina ja galdu ziren. Eta orduan ja, La Mirabile dorretik ja ez da geratzen inongo arrastori, ja ez dago. Bale, gero, San Lorenzon bertan egin zuten San Fermin kapera. Hori da, 1717an, 18. mendean. Eta egin zuten, elizaren ondoan, baina, bazegoen eremu txiki bat, eta hori zen hilerria. Hilerriak, garai hartan, aintzineko garaietan, jartzen ziren edo elizaren barruan, edo elizaren ondoan. Eta han egin zuten elizaren ondoan. Eliza zaharretan, eliza zaharragoetan, San Nikola, San Zernin, horietan, hilobiak jartzen ziren bertan, barruan, elizaren barruan. Eta zolu osoa zegoen hori hilobiz beteta, ez? Hilobiz estalita, ez? Kontua da, osasunez hori ezen oso egokia, ez? Eliza barruan, jendea gainean, eta hildakoan azpian, ezen oso higieniko, ez? Eta orduan, erabaki zen, halako batean erregeak erabaki zuen, debekatu zuen. Urtetik urtera hori zen gertatu, jendea nahiko egoskorra izaten zen, ez? Horretan, hori da, ohitura zen Elizabarruan eta Elizabarruan. Baina hemen, San Lorenzon ja ez, hasi ziren ja ehortzen, jendea erortzen, zera kanpoan. Eta zen hilerria. Hilerri hori kendu zuten, azkenean berri txitoz aurreko etxaldian komentatu benen bezala, hilerria egin zuten,
eta orduan ja, hiri barruko hilerri guztiak desagertu ziren. Hori ere bai desagertu zen, eta han egin zuten San Fermingo kapera. Egina dago, nork egin zuen udalak. Osea, eremu hori, da, kapera hori, da, udalarena. Ez da artzapezpikoarena edo ez, da, udalarena. Zebitxia. Bai, ongi apainduta eta, bueno, mantenimendua eta beti dago udalaren lepoan. Eta orduan, klaro, prozesioa ateratzeko eta hori, horregatik esan zuten, bueno, eske, doktore bat egin behar zen, eta horregatik egin zen marmolezkoa. Baina behin dorrea eraitsita, hori guztia desagertu zen. Total, gero, azken-azkenia, 19. mendean zaharberritu zen, eliza osoa, zerbait geratu zen, eta ondoren, gero ja, 1901 osea, 20. mendean, berriz osatu zuten. Osea, Erdiaroko elizatik ja ez da ezer gertatzen. Nik uste dut geratzen direla pare bat zera ganga, bobeda, hor mutur batean erdi ezkutatuta, ezin dira ikusi, gaur egun ja saiatzen ari dira pixka bat jakinarazten, bizitak egiten eta hola. Orduan, eliza zaharretik ja ez da ezer geratzen, harresi zaharretik ez da ezer geratzen, bakarrik ondar batzuk hor arparkalekuan, eta itxura arras aldatuta dago. Osea, gu pentsatu behar dugu, zitadelatik jarrita eta hiriari begira, aurkituko genuela sekulako harresia, Erdiarakoa, portale bat, Salonezeko portalea, dorre bat ondoan, sekulako dorrea, handia, 44 metrokoa, eta beste harresi bikoitza gainera. Eliza baino altuagoa zen. Eliza baino, bai, askoz ere altuagoa zen. Gaur egun nahiko altua da, baina bai, osea, la mirabile esateko, la maravillosa esateko, Europa osoan ezaguna zen horregatik, Anelezen zera poeman agertu ondoren, la mirabile zen ikusgarria, ez? Bueno, ja ez da ezer gertatzen, bazegoen ere bai aurrean zuhaitz zahar bat, bazen sugar haundi bat, 100 urte zituena, hori gaurko errepidea egiteko moztu egin zuten tamalez, omen zen el árbol delatako, sekulakoa zen. Hori ere desagertu zen, lastima, oso ikusgarria zen, ez? Ordan, eremua, ingurua aldatu zen erabat. Osea, ez du ezer ikusirik gaur eguneko itxura, ez du ezer ikusirik garai hartako itxurarekin. Eta hori izan da guzia, gaurkoz. Bueno, oso interesgarria, beti bezala. Bueno, ez dakit. Baina, kuriosoa da ez, bitxia da ezagutzeko toki hau beti izaten dugu. Betidanik egon da, hola, ez, keba. Aspalditik bai, baina betidanik ez. Duinean gauza asko desagertzen dira. Bai. Bueno, mila esker, berriz ere. Zuei, plazerra izan da. Ratutxo bat ateratzeagatik eta gauza interesgarriak kontatzeagatik. Osoki. Eta, egongo gara, hurrengoan. Hori da, agur. Gaurkoz, hau izan da dena. Hurrengo astean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, ondo pasatu bia, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.